Islandia, Finlandia eta Suedia eta nahikoarin egin dugu ariketa, baina hor zalantza geneukan bi hizkuntza ofizial hiru herrialdetatik zeinetan zegoen, guztiak kokatuta, azkar joan gara, Aitor eta Joanes, erantzunak ederto joan dira, 15.998 euro daude, Miluzeko zakuan hasi garenetik, bigarren Miluz honetan, denboraldi honetan, zakurik handiena izango litzateke. Banatzen dugun zakurik handiena izango litzateke. Zalantzekin jarraitzen dugu, Aitor, Joanes? Bai. Zeintzuk izan daitezke, hizkuntza ofizial horiek? Finlandiera eta Suediera. Eta Errusiak ondoain, Errusiera den batzuk bakit hitz egiten dutela, baina ofiziala nik ez nuke esango. Bi hizkuntza ofizial dituen herrialdearen atzetik gabiltz eta Miluzen dirutza jokoan. Aitor, Joanes, bietz daukadak? Bai, hor, tamainan. 160. Zuk segi luzatzen, tentsioa eta jarraituko dugu hemen takikardiak izaten. Geiser baten pare. Geiser baten pare hori gero. Aitor, Joanes, bi hizkuntza ofizial Finlandian... Bizkor eta lanak ondo eginda! €6.000! Bederatzion marroita metortzi. Joanes, dantza gehiago egin nahi baduzu, aprobetxatu, zalantzarik gabe. Jatetxe batera joan nahi zutela, jatetxea erosteko aukera